Egunon, Arrigorriagako institutuan gaude eta Javi Alfaro Garziak onbidatu dugu Agenda 30ko proiektuarekin bat atorrelako bereien proiektu. A ber, esan, nortzu zarete elkartenet eta zer egiten dozue, zein helburu daukazue? Bueno, elkartenet hezkuntza elkartea 2019an Arrobi ikastolan sortu genuen, asmorik gabeko elkarte bat gara, baina lanpostua sortzeko asmorekin sortuta. Bai? Beraz, ikasleak, Arrobiako ikasleak, irakasleak, Deustuko Unibertsitateko irakasleak, gaude barrun. Gure helbururen bada, bajan emandako ordenagailu guztiak, hezkuntzan bajan emandako ordenagailu guztiak berregokitzea, bere bizitza zikloa luzatzeko beste ikasle batzuentzat edo gure familientzako zerbitzuak emateko. Helburu nagusina. Horretarako, txikilun sistema eragilea sortu genuen, oinarrizko IKT kompetentziak lantzeko lehenengo hezkuntzan. Klik simplea, klik bikoitza, arrastatu eta eskatu, eta hori dana jokoen bidez. Matematikara jokua, literaturako jokua, ezagutuko dugu ordenagailuak eta ezagutarraztuko dugu ordenagailuak ikasteko tresna izan, eta ez bakarrik jolasteko aparatu. Eta lan egiten dozue beste herrialdetan, ez? Osa, eramaten dituzue ordenadoreak ara, eta, nora? Bai. Berreskuratu ordenagailuekin egiten ditugu, bai ekonomia zirkularreko tailerrak, hemengo ikaslentzako, Kimu Digitalak proiektua da, ikastetxeetan lehenengo hezkuntzan sartzea tresna teknologikoa, euskarri teknologikoa, gure ikasle izaten diogu ordenagailuak ez direla zaharra, txikiak direla, bai, jantziak bezala. Gure anai arrebi txikiak geratzen zezkien jantziak, ordenagailuekin gauza bere institutan, txikiak geratzen diren ordenagailuak, lehenengo hezkuntzak guztiz aproposak dira teknologiara kompetentzia lan egiteko. Teknologiarako kompetentzia eta beste kompetentzia guztiak euskarri teknologikoaren bidez. Matematika kompetentzia landuko dugu, literatura kompetentzia landuko dugu euskarri teknologikoarekin. Kontzeptua ikasteko eta ezagutarazteko ordenagailuak ikasteko tresna izan. Eta beste herrialdetara, bai. Aurten, pasaden urtean, hasi genuen nazioarteko lankidetza proiektua garatzen. Horan, eskatu ziguten laguntza ordenagailuak eramateko Amasig herrira, Marokoko hegoaldean. Horan, pasaden ideian eraman genituen 400 piko eramangarri, 18-20 ordenagailu osoak, osakidetza lagatuak, eta hainbat impresora, 12 ikasgela digitaletzeko erratxidian. Basamortuaren atian bertan. Eta Nepalen ere bai, ez? Nepalera, kasu honetan, eraman genituen ordenagailuak ikusmen murriztua dituzten ikaslentzat. Eta ganara bai, Kataluniako Unibertsitatearen bidez, eraman genituen ordenagailuak, eta horten eskatu digute laguntza Elayunen eta Nouakchoten. Elayun Saharan eta Nouakchot Mauritanian. Osea, que ekonomia sozial y solidariaren erdian zaudete. Bai, horrela egiten dugu lan, ekonomia zirkularra eta solidaria eta... Lan honek, lan hau Eusko Jaurlaritzak egin beharko luke, ez? Bai. Gure ustez hau dana egin behar da gure erakundetatik, eta ez laguntalde batzuekin, horrela ez dira egiten gauzak. Karo, eta nola finantziatzen zarete zuek, zein finantziazio mota daukazu, zuek elkarte bat zarete? Bai, hemendik aurrera diru laguntzak eskatuko ditugu, dirutza delako hori dana, ordenagailuak birgaitzea suposatzen da, diskoak aldatzea, rantzarterak aldatzea, bateria berriak hornitzea, beraz, laguntza behar dugu osagai berriak erosteko eta ara eramateko hori dana. Eta bai, daukagu teknikaria, daukagu formatzailea, gure formatzailea formakuntza ematen du, irakaslentzako formakuntzak ematen dituguan bertan. Beraz, herrialde horietara joaten gara, formakuntza zuzinen ematen dugu, eta gero online formakuntza jarraitzen da hemendik Bilbotik. Ez dugu azten eta formakuntza jarraitu zen behar da. Gu oso posi gaude, ze, gure ordenadoreak espero dugu zuen jasotzea, tramitea pasata gero, eta, ekonomia zirkularrerako pausutxu bat emotea, así que, eskerrik asko, eta kontaktuan jarrituko dugu. Mi esker.